Autogestioan oinarritutako proiektuetan, dena alda kanpotik dirudien bezain polita. Zeintzuk dira indarguneak eta zeintzuk zaindu beharrekoak kapitalismoaren logikatik aldendu nahi diren proiektuetan? Nola bermatu dezakegu kideen arteko funtzionamendu osasuntsua? Galdera asko entzun ziren alternatiben herrian Josemi Zumalabe Fundazioak antolatutako lantegian. Inguru tailer honetatik niretzat holan gauza azpimagarria lehendabizi zenbat jende egon den, zegoen jakiterik aldez aurretik zenbat lagun hurbilduko ziren, eta bueno, 80 egun kide artean egon garela esango nuke, eta batez ere oso jende gaztea hurbildu dela, eta jakinak horrek adierazten du nolabait jende gazteen artean badagoela gogo bat, beharra, apur bat bizimodu logika, kapitalismo, patriarkatuaren logikatik kanpo bere bizimodua eraikitzeko. Bilboko ikateneoan lau proiektutako bizipenen bueltan aritu ziren eztabaida pizteko. Gasteizko Errekaleo Rauzo autogestionatua, Galdakaoko Gazte Asanbladak bultzatu duen Hortu Ondo egitasmoa, ekonomia eraldatzailea sustatzeko fabrika bat okupatu duen Donostiako Eraldia, eta Nafarroako Artiedan 11 familia batzen dituen Arterra bizimodu proiektua. Ondorioak galderak bezain ugariak izan ziren. Gutzako importantea da gure jardun politikoaren erdigunean borondatea egotea, askotan beti gabizaten hau egin behar da, egin behar da, beste egin behar dugu, eta dago dugu esartzea gu geuk erabaki zer egin nahi dugun, eta horren arabera, gure borondate politikoaren arabera oinarritu. Eta etengabe agertu den elementu bat da, claro, gure arteko harremanetan ere autogestio edo autolakuntza prozesuetan hainbat hierarkia sozialak ere erreproduzitzen ditugula, ez? Eta botere harreman desorekatuak eta abar, ez? Eta beraz, jende guztia gustora egoteko moduko lan dinamikak, ardura banaketak, erabakitze prozesuak sortu behar ditugula. Eta horretarako, claro, zailtasuna daude. Bueno, gure baitan badaramatzagu ere beste eredu batzuk eta beste zera batzuk, ez? Garrantzitsua ikusten dut holako proiektuak eta osasuntsu jarraitzeko eta aurrera atera izateko. Betaurreko moreak eta beste koloretako betaurrekoak etengabe jantziak izatea. Bueno, kapitalismoaren aurrean autogestioaren bidetik erantzuna izateko espazio autonomoak eraikitzaren beharra edo mai gaineratzera, ez? Joko arauak bestelakoak behar dute izan, sistemak ez hartzen dituenaren bestelakoak, antolatutako asanbladetan hori aintzat hartu den geroztik, asanblada bera eta proiektua bera bestelakoa izan da erabat. Una cuestión que creo que está viva en muchos de nuestros proyectos alternativos es cómo compartir el poder sin diluirlo ni perderlo. Cómo dar estructura al anhelo de horizontalidad. Entonces, bueno, nuestro proyecto, que es un experimento Arterra Bizimodu en muchos ámbitos distintos, es también un experimento en el ámbito de la gobernanza, es decir, de cómo vamos a gestionar el poder, cómo gestionamos los espacios de acuerdo, cómo dialogamos sobre esto, cómo vivimos los liderazgos. Gauza asko atera dira, oso luzea izan da eta gauza asko landu dira. Gizartean eragiteko gaitasunaren inguruan edo nik nire zalantzak ditut uste gogo eta egin behar dugula horren inguruan eta nik argi dudana da Errekale horren nik pertsonalki eta jende gehiago kagian bilatzen duguna da sistema hegemonikoak bermatzen ez dugun bizitza seguru eta hobe bat, beste bizitza eredu bat bizitzeko aukera garatzen ari garela. Aukera bera garatzea badela ere erabat eragiteko gizarte horretan, ez? Adibide bat jarriz mai gainean edo eztabaida bat zabaldu. Gure proiektua bizitza proiektu bat da eta ez dugu egiten dikotomiarik bizitza eta militantzaren artekoa. Osake, gure helburua da gure egunerokotasunean gure borroka prozesu horrek emaitza zehatzak eta lortutea. Quizás los proyectos alternativos todavía no tenemos
suficiente claridad sobre estos espacios, es decir, de colocar realmente el poder en el centro, dárselo a la parte colectiva y ser capaces de modularnos en función del que poder que otorgamos al grupo y al colectivo. Garrantzi gehiago emotea, zentralidadea emotea, pertsona arteko harremanei, talde harremanei, eta abar, bueno, nahiko gauza berritzailea dela, izango nuke, jakina, oreka bat behar dela ere, ez? Esan nahi du, kanpora begira ere, hainbat gauzei aurre egin behar zaiela, errepresioa dela, zigorra direla, eta baita ere ezin da geto batean geratu, eta jendarte osoari helarazi behar zaio ere, hori bidea interesgarria dela, egin beharra dagoela, nahi badugu Euskal Herria libreago batean bizi, eta beraz, oreka horren beharra ere nabarmendu da, ez? Eta ni horrekin geratuko nintzateke. Eta, bueno, nik uste dut, interesgarri izan da, atera dira alternatiba edo proiektu ezberdinak, eta bueno, badara mazago etxera gauza batzuk interesgarriak pentsatzeko, eta. Thank you.